Egoten zan ume bedinketuteko kostumbrerik, edo San Felicisimora eroteko, edo beste. San Felicisimora berbetan ikisi deien. Berbetan ikisi deien, ez da? Bai, eta Begoñera, Ama Birjina gana, baina San Felicisimora berbetan, promesak. Bai. Promesagaz, ba, San Felicisimora. Eta hori zer egiten zan, danakaz edo berbetan hasteko problemak aukitzen zeunakaz? Problema dekonagaz, ez da? Promesa egin nahi bat esan, problema dekonagaz. Edo ama, edo... Baina nire suegriak promesak ez egiten zituzen. Baten esan dut, egin promesa, baina zeu joateko, eh? Bai. Zeu joateko eta umieron gure bozu eron. Baina niri itxistuzu bakian, eh? Baina zeuk etorri behar duzu. Bai, ni bueltak erabileko izeten zan. Ah, ja. Bai. Bai. Eta zer izaten zan, San Felicísimo eta Begoñara gehien bat. Bai, honek hemen gehienak horrek izaten ziren. Bai. Baina berbetan nik izteko San Felicisimora. Eta ostantzen egoten zan holan beste santuren bat, edo oineze ibiltzen ikisi deien, edo... Honek ikisi dugu, berbetan ba. Hau, San Felicisimora eron zen, gurean Maria Luisa, ba, beste lehengu zintxueten partez bere, ba, gurixekoak hileiak umeak hasi de repente. Eta berak promesa eduki duela, eta haren lekuen gure aiztia egon zeuen. Eta honek ondo ikisi deua, San Felicisimora, honek ez deko San Felicísimo behar zenik, ba, honek ondo ikisi deu. Isildu barik egongo zan gero, ez da? Akaba barik, beti. Bai. Bai.